To ne, mami den na txaderista, Kristine ere, bai? Zu miren, ikasle pixu batean zaude beste lagun batzuekin batera. Pixua betetzeko, beste ikasle bat behar dezuela eta iragarkia jarri dezu egunkarian. Kristine, zu deitu dezu, iragarkiari erantzunez. Miren, ikasle pixu batean dago beste batzuekin batera, eta pixua betetzeko beste kide bat behar dutela eta Kristine etorri zaie iragarkiari erantzunez. Kaixo, Kristine, deitzen naiz eta dauzkat 17 urte eta pixu bat aurkitu nahi dut diru pixka baten truke baina inguruan baten
Beste pisua.